Kaixo, bideo honetan azalduko dugu zelan egiten direzen batuketen arteko deribatuak, zatiketen artekoak eta biderketen arteko deribatuak. Bai, orduan, lehenengo diapositiba honetan batuken arteko deribatuak egingo ditugu. Eta, ikusten duzuen bezala, hemen jarri dizuet formula. Hau da, nik bi funtzioen batuketaren deribatua egin behar badot, egingo dudan izango da. Lehenengoaren deribatua gehi bigarrenaren deribatua. Zuzenean, bai? Eta, batuketa bat izan beharrean, kenketa bat izango banu ere, gauza bera izango litzateke. Bai, idatziko dut badespada, hemen kenketa bat izango banu, izango litzateke f-ren deribatua, ken g-ren deribatua. Orduan, begira, bagoaz hemen adibide batzuk egitera. Ia, lehenengo adibide honetan, daukaguna da, x berriru gehi basati x gehi bost. Bat zati x jarriko dut x ber minus bat bezala. Eta horrek erraztuko gaitu, ariketa. Orduan izango litzateke gehi x ber minus bat gehi bost. Orduan, deribatu hau egiteko, egin behar dodana da, bakoitzaren deribatua egin eta batu. Hau da, izango litzateke x berriruren deribatua gehi x ber minus baten deribatua gehi bosten deribatua. Orduan, funtzionen deribatua izango litzateke. X berriruren deribatua zelan egiten genuen, berreketak, ezta? Hiru hori aurrera pasatzen da biderkatzen eta ondoren hiruari bat kendu behar diegu. Orduan, hiru bider x ber bi. X ber minus baten deribatua egiteko, berreketa bat izango balitz bezala ere deribatuko dugu. Berretzailea aurrera pasatu eta ondoren bat kendu. Beraz, izango litzateke gehi minus bat, bider x ber minus bi. Kontuan izan minus bat, ken bat, dala minus bi, Mazkok egiten dozuena da, minus bat, ken bat, 0. Ez, minus bat, ken bat, minus bi. Eta azkenik, bosten deribatua, zenbaki baten deribatua, ikusita dekogu, 0 ematen du beti, bai? Beraz, deribatu honen emaitza edo, erantzuna izango litzateke, hiru bider, x ber bi, ken bat zati x ber bi. Bai, ze x ber minus bi, adieraziko dugu, jarriko dugu, berretzailea positiboan, izendatzailera pasatu behar dugu, bat zati x ber bi. Bagoaz hurrengoa egitera. Hemen daukaguna da, kenketa bat. Orduan egin beharko dugun izango da, e ber x-en deribatua, ken bi bider x berriruren deribatua. Orduan, aurreko bideoetan ikusten genuen, e ber x-en deribatua dela e ber x. Ken bi bider x berriruren deribatua. Hemen daukaguna da, x berriru badakiguna deribatzen eta bider parametro bat. X agertzen denean parametro bategatik biderkatua, parametroa utzi behar dugu dagoen bezala. Jarriko dugu. Bi bider eta ondoren x berriruren deribatua. Hau da, bi bider, hiru bider x berbi. Beraz, hau izango litzateke e ber x ken 6 x berbi. Bale? Ikusten duzuen bezala, Parametro bat biderkatzen agertzen denean, deribatu egiterakoan parametro hori uzten dugu dagoen bezala. Bale? Hemen dago bi hori, hemen dago bi, eta ondoren biderkatzen dugu x berriruren deribatuagatik. 3 x berbi. Eta bagoaz azkenengoarekin. Orduan, azkenengoan ere egin beharko duguna izango da bakoitzaren deribatua. Orduan, banan, bagoaz, venga. Iren deribatua izango da. Bost bider x ber lauren deribatua. Izango da. Bost bider lau x berriru. Gehi logaritmo baten deribatua daukogu hemen, Orduan, logaritmoaren deribatu egiteko gogoratzen dugu zelan egiten zen. Bat zati bere argumentua, kasu honetan bat zati x, bider bat zati oinarriaren logaritmo nepertarra, beraz, bat zati ln lau. Ken, begira, lauren errokuboa. Ia, lauren errokuboa, askok, erro bat ikusten dozuenean hemen zoratu egiten zarete. Hau, azken finean zer da, balio bat, konstante bat da. Hemen ez dago x-ik, ez dago aldagai ez ezagunerik. Hau da, zenbaki bat, balio bat. Orduan, honen deribatua izango da 0. Ez dakit zenbat emango duen, berdin dozta, ez dut kalkulagailua hartuko hau egiteko. Zenik badakit honen emaitza izango dela zenbaki bat. Orduan, zenbaki baten deribatua da 0. Beraz, ken 0. Orduan, hau txukunduko da pizkat, eta orduan, bost bider lau hogei x kubo, gehi, bat zati x bider ln lau. Hemen dugu. Bagoaz hurrengo diapositiban, biderketen arteko deribatuak ikuste.